Nafarroako Parlamentura zenbait alditan etorri izan da, batez ere hizkuntza eskakizunei buruz aldarrikapenak egitera. Etorri gara 2017ko plantilla organikoa aztertu dugu xeki, eta plantilla organikoan ezartzen diren hizkuntz perfilak, hizkuntz eskakizunak aztertu ditugu. UEMako herriei eta eremu euskalduneko herriei dagokionez. Batez ere 4 arlotan. Enplegu zerbitzuan, liburuzainen arloan, mendizainen arloan eta osasun arloan. Datuak eman ditugu eta agerian utzi dugu ez direla betetzen hizkuntz bermeak, hainbat lanpostutan, plantilla organikotan euskara eskatzen ez delako, beraz administrazioak ez ditu bermatzen herritarron hizkuntz eskubideak. Hainbat lanpostutan hizkuntz eskakizuna jartzea, prezeptibo, derrigorrezko, hori nagusiki. Eta bigarrenik, eskatutako hizkuntza maila altuagoa izatea gaur eskatzen dena baino. B1 maila beharrean, B2, C1, kasuan kasu aztertuta. Ikusi dugu oro har alderdiengandik jasotako erantzuna positiboa izan dela, gure tonua eskartu dute, gure hainbat aldarrikepenekin bat egiten dute, eta gehienak ados daude urratsak ematearen alde daude, progresiboki eta tokian tokiko errealitate soziolinguistikoa kontuan hartuta. Denak ez datoz bat posizionamendu horretan eta zenbait iritzi edo jaso ditugu kontrakoak. Batez ere euskararen zonifikazioaz aritu garenean guk argi daukagu. Euskararen zonifikazioa muga eta traba dela euskararen normalizaziorako, hori argi utzi dugu. Eta puntu horretan badira iritzi desberdinak eta kontrako jarrerak agertu dira. Baina bestela oro har jarrera ona ikusi dugu. Badira hainbat tresna dagoeneko indarrean jarri direnak, itxaropen izpia edo erakusten ditugutenak, ez? Batetik, Nafarroako Gobernuak egindako lehendabiziko Euskaren plan estrategikoa, 2016-2019, plan estrategiko horrek helburu batzuk zehazten ditu eta estrategia batzuk planteatzen ditu Euskaren normalizaziorako, tresna ona dela uste dugu, baldin eta hor jartzen dena behar bezala eta modu antolatu batean garatzen den. Bestetik, 2017 foru legea daukagu, foru dekretua daukagu, hor administrazioko lanpostuei buruz eta hainbat erabaki hartu dira eta hainbat proposamen egiten dira eta uste dugu hori ere lantresna ona izan daitekeela hizkuntz perfilen kontuan aurrera jotzeko. Eta balorean jarri nahi dugu baita ere sortu dela batzorde bat 1986ko Euskararen legeaz hitz egiteko, hausnarketa egiteko eta balizko lege aldaketa bati buruz iritzia emateko. Uste dugu espazio ona dela legearen gaia lehen planora ekartzeko, bai politikoki, bai sozialki, eta zonifikazioaren gaiari errotik heltzeko. Beraz, topagune aproposak dira eta tresna aproposak poliki urratsak emateko baldin eta benetan aurrera bidea diren.